Bagoaz lehenengo unakin aztea. Donosti. Zortzitardi die, esan dizuten bezala behatzitan azte naiz, kursalien, zail ofizialeko pelikulaki. Eta, oin increíble, no? Ze, zazpi ordutxoen ditut, no? Zazpi ordukin, energia badaket. Ez ez berrez monsterrik, ez zure, ez ezer, lo ez hartzeko. Bueno, igual gerua bai. Graciazko iteit, hor una batalla tras otra jartzi, Ze pelikula hau estado cinemaldiko katalogo. Bietza. Eta hori, 26en estrenatzea, ostirela hontan ez, urrengo ostirelien. Baino ez da ez pelikula sorpresa, sex perlaken estado. Orduan, hor jatzituen kartero horiei eskazoikin. Eta gaur daun belaino hau. Ja aztega problemakin. Esan nahi nizuen bideo graba bertun esateko urtero lehenengo pelikula bigarrena galdu itetela, eta aurten ez tala izango kasue, baino ze gaztu zat, kuaderno bat eta boligrafo bat. Erabaki logikoan hartu dut, lehenguen, ezer gabe jutien. Belaino ez egitzeko, Wow, oin kalea hartzen dako nik usiko dugu, abertzen mota hori. Fresko baita, Ni mangamostan etorok naiz, bastante ausart, baina, wow. Pelikula gustatze bazaizkizu, gozta hau ingozu. Bestela... Ne asko gustazat. Bueno, asko gustazat. Bai, nola Nubel Bagori nola sortu zen ikuste deo, seguleko zuzendai, aktore, produktore, danak jartzeitu Linklaterrek bertan, hola saltzea planue, eta behien ikustea zein zan. Eta, karo, orko erdiak, ez genitu nizautzen. Baina, ondo inda da. Eta, pelikula zarroietako grano horrekin, txuribeltzien... Dana sentitzea epoka hartan indako pelikula da izango azamatzen. Linklaterrek oso ondo idazteu. Hori badakiu, klaru gerau da. Eta pelikula dago. Hortaz, esanak, pelikula gustatzen bat eskitzue, eta epoka batako pelikulak ezautzua dituzuen, Nubel Bageko, pelikula, aro berria. Hau, ez da gendu ikusikoten, hemendi pare bat egunea, 2-3 egunea. Orduan, hori, izarte bazatzue, ondo. Bestela, igual pesau xamarrein laike. Ze, pelikuli bukabanien, atzeko bat izan dugu, wow, ze pelikulo, increíblia. Eta algun azken bik, esate, zat bate guztago. Gaina, euskeraz, euskaldun ezin da, ez bate guztago. Osea, hielo hartu ez, esan du batek. Eta, ne gustazat. Haure zazpi bat, zen gustatak jo, hau bestie. Bi pelikula desberdin die, oso desberdin die, baino, igual gehiago gustazat lehena ikusientena, Eta korrika zerbait jan, eta ja printzipalean ikue beste pelikulat ikustea. Pelikula oso on bat ikustea, ze beste hainbat festivaletan egon da, eta danetan esate oso ona da. Ikusiko dugu bera ladan edo, ez da.
venga. Guazen sentimental value ikustea. Hau, basura botako dugu. Ze pola da hon. Sentimental value, momentuz ikusi deten, honena. Hiru ikusi ditu, sentimental value, top bat. Bueno, oso ondo zuzenduta, oso ondo idatzita. Zuzendari honek oin dela urte batzuk, la peor persona del mundo entzun. Eta hori oso ona zan. Eta bueno, hau. Eta beste bat ikusteko prest gaude, monster batekin, ze bestela lo hartzet. La tarta del presidente. Hau, Irakeko pelikula bat uste dela. Eta bertan, neska batek, tarta bat inberdio, bertako presidentia. Baina ez da oingue, oin dela urte batzutak gue, Saddam Husseini inberdio tarta bat. Ikusiko dugu, ber zer da. Sinopsia letu nuen izan nuen, hau ikusi inberdet. Ez dakit nola junguan, ze izen guan. Baina hau ikusi dinaet. Eta hemen, Príncipe probako dugu. Momentuz, areto diferenti probatzen nahi gira, lehenko kursalien, gero Victoria Eugenia, gero Principalen, oin hemen Príncipen, eta gero berriza kursalea ez, gero Principalen dazken, oindik beste bi. Osea, bostak die eta oindiken beste bi falta dazken. Gaur, 6 pelikula. Saddam Husseini tarta bat inberdio, eta hortako sekuleku eliatzeu, ze bueno, etxien ez dazke rekursuek, hortaz, herrira jumerdu, irira, alde batetik bestea hili berdu, ez daket iruik ez da. Bueno, kurioso da pelikula, eta perlak zerziluen dakezue, eta hori, eta bain banue ikustea, Los Tigres. Pentsatzen nago, gaur ordu bat inbukatzen Donostin, etxea ordu bitako, bideo hau edita berdet, bihar goizeko 6:30 ez nahi berdet, hemen 8:30 egoteko. Zenbat pelikulatan hartukot lobia? Alberto Rodríguezek ez du fallatzen inoiz. Egiten pelikula dago hitze, pelikuloi bada. Eta haure, ala da. Antonio de la Torrekin, Barbara Lemi. Submarinista batzuk die, eta, Antonio de la Torre bere handriek denuntzi bat jarri nahi dio, ze umiek ez diru zaiten, ez diru ematen diru sostenitzeko behaiek, eta hori dana, eta orduan, justo horiek endu nahi dio, eta hor dazke problemak, eta ez daket diruik, eta orduan diru lortzeko, droga gartzen aztea, itxaso azpilen, eta hori. Eta hori, aztereko pelikula geratu zat, Kremlinen pelikula. Hori ez dakit ekaitz bat dan, o zu artifizialak, o zer dan hori? Venga, azkena, The Wizard of the Kremlin, Paul Danokin. Eta hau, bihar ikusiko zuez, nien hemen ja gurtzen naiz. Wow! Eta, jazta. Gabon, egunon, eta disfruta hau zinemakia. Agur!